Mahaiburu Andrea, egun on. Sémper jauna, hitz larriak erabiltzen dituzu, strukturatu egiten duzu zure azalpena seriotasun kutsu bat eman nahiaz, baina egitan, falta zitzaizun gauza bakarra da, como están ustedes, horrekin bukatzea. Eta esan duzunaren arabera, zure helburua, gai hau ona ekartzearekin, zuen Donostiako egoitzan jasandu zuen erasoa salatzea zen eta bertako langile eta kideen aldeko kezka agertzea. Eta ondo adierazu duzu, baina jakin ere badakizu, ez da urrutitik ere, ez da ala izan, zuk esan duzun bezala, zen eta zuen Gipuzko kide batek onartu zuen bezala, ero esan zuen bezala, bertan gertatutakoa etzela kartel pare bat eta pegatina batzuetatik askoz haratago joan. Atzo bertan, urruti gabe, bertan hemen legebiltzarrean Fagorreko langileekin gertatu zen bezala. Benetan zure helburu nagusia gai hau hona ekartze orduan, zirkoa egitea da. Kamera eta mikrofono aurrean jartzen zaren bakoitzean, hain ondo egiten duzun papera betetzea. Benetan esaten dizut, zure eta zure taldearen helburua ganbera hau, Espainiako Kongresuaren parean jartzea dela, behin eta berriz, iskanbila sortuz, argudioak ez daudenean, nahasmenetik ea etekinik atera ahalko duzuen zain. Eta bai, onartu behar dizut, ondo egiten duzuela, oso ondo. Eta noizbait guk ere etekinak ateratzen lagundu dizuegula, baina argi izan guk proposamenak eta proposamenei buruz hitz egitera etorri gara honera argudioekin. Beraz, ez duzue gurekin laguntzarik izango etorkizunean zirkoa montatzea nahi baduzue. Eta joan adin harira behingoz. Argi izan Euskal Herria Bilduk argi eta garbi adierazten duela proiektu politiko guztiek daukatela beraien bukaeraineko helburuetarako heltzeko eskubidea eta demokrazian oinarriturik, eskubide demokratikoetan oinarriturik, eskubide hori, bere proiektuen bukaeraineko joate hori, bermatu behar zaiela, eta beraz ez da gure hautua sekula izango eskubide horren kontra ezer egitea. Jakin ezazue, nik uste jakin badakizuela ere, baina guk ez dugula mehatxu batekin ere ez bat egiten, ez dugula mehatxurik ez dugula inoentzat nahi, ez da guretzat ere, zen ematen du mehatxuak alde batera dijoaztela, baina agian guk jasotzen ditugunak, jarri beharko nituzke bata bestean parean da ikusiko genuke nor jasotzen dituen gehiago, gure bidea giza eskubide guztien errespetuan oinarritua dagoela, eta beraz eskubide hoiek urratuak dituzten ororekin bat egiten eta egingo dugula. Ororekin alde batekoa, edo bestekoa, edo hirugarrenekoa izan ere. Euskal Herria Bilduk, Euskal Herria bizi duen etapa berrian eragile aktiboa izateko konpromisoa dauka. Bake eta normalizazio politikoen aldeko eragile aktiboa. Ez gara gu prozesua blokeatua daukana, eta Euskal Herria Bilduk ez du ezer egingo edo ezer babestuko prozesua blokeatuko dezakeenik. Sémper jauna, askatasun eta segurtasun eskubidearen alde egiten duzu, aurkeztu duzuen legez besteko proposamenean, eta eraso eta ertzapen ero koakzioen kontra adierazi zarete. Suposatzen dut, agian, ez duzu jakingo baina, suposatzen dut, jakinaren gainean egongo zarela, urriaren 30ean, Guardia Zibilak Euskal Alkartasunaren Bilboko egoitzara inongo baimenik gabe sartu zela, bertako langileak mehatxu armatuz immobilizatu zituela, eta horrela egonik egoitza miatu zuela. Agian ere ez dezu jakingo, baina gaur bertan, Ernai Gazte Erakundeak salaketa bat aurkeztuko du, nun adierazten den, beraiek Donostian daukaten egoitzaren aurrean, kamera bat eta entzuketa dispositiboak aurkitu dituztela. Eta zalantzarik gabe ez da bakarra izango.
Zure adierazpena kontutan izan da, bat egingo duzu nirekin, eraso hauek ere gaitzestean, zen eta hauetan ere askatasun eta segurtasun eskubidea urratu dira. Benetan, espero dut, benetan, zure erreplika txanda aprobetxatuko duzula, eraso hauek sentiberatasun eta irmotasun bereziarekin ere gaitzesteko. Mila esker. Eskerrik asko Urizar jauna.